Egunon eta ongi etorri maiatzak 9ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2025 honetako 15. irratsaioa dugu hauxe, eta ohiko moduan gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, June, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10:03 dira, eta gaurkoan ere, esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 4. mailako A taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon, neskamutilak. Egunon. Nortzuk etorri zeate gaurkoan? Egunon. Laugarren mailako A taldeko Alex, Enaitz, Nerea, Hugo eta nik, Joe Sánchez, gara. Ongi etorri Esasun irratira. Bueno, eta zen zaudete? Ondo. Zuetako norbait urduri aldago? Bai. Bueno, baina badakizute hemen lasai egongo garela hizketan, eta ez dela ezer gertatzen, konfunditzen baldin bagean, ni ere askotan konfunditzen ez, baina horrek ez du esan nahi gaizki egiten dugunik. Bale? Aurrera, June, aberze jartzen digun. Jarraitu dezagun dantzatzen, gorputzak berotu arte, gozamenean aurre iritzi guztiak soberan daude. Eraman nazazu zurekin gauean, salbatu nazazu azken unean, erakutsi datzu zein den bidea, burua galtzen dugun bitartea. Itzarri zazu argia eta igo volumena, zutani hemen gora pilatuta. Itzarri zazu argia eta igo volumena, zutani bakarrik eta zalean, idatzi nahi dut oraina, zure erritmoa sentitu, gorputz osoan barrena. Hurbildu zaitez nire gana. Jada, udaberrian gaude, eta zuhaitzak loretan ditugu. Egunak luzeagoak eta epelagoak dira. Asteburuan zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue, entzun ondo Hugo eta Enaitzi. Beraiek emango bai digute honen berri. Aurrera bikote. Gaur maiatzak 9, 15 graduko gehieneko eta 11 graduko gutxieneko temperatura izango ditugu. Egun osoan zehar euria egingo du. Larunbatean maiatzak 19 gradu gehieneko eta 11 graduko gutxieneko temperatura izango ditugu. Goizean ostarteak ikusiko ditugu baina, eguerditik aurrera ekaitza egingo du. Igandean maiatzak 17 graduko gehieneko eta 13 gradu gutxieneko temperatura izango ditugu. Goizean ostarteak
ikusiko ditugu. Baina eguerditik aurrera zaparrada hauerre ikusten dira. Beno, eguraldiaren berri eman diguzue. Asteburu zer daukagu, nola izango da asteburua, hola, ez? Bai. Eurila, epela, batzutan odeituta, zuek zerbait egin behar alde zute astebukaeran. Eurila egiten badu etxean? Jolastu Fortnitera etxean. Ara, bueno, gero ikusiko dugu zeren usteet aurrerago, pixkata aurrerago, asteburuko agenda ere badatorrela, ezta? Bai. Bueno, a ver, orain, momentuz, menuarekin hasi behar dugu. Orduan, a ver, Alex, non dago Alex? Men. Egunon? Egunon. Ez que ez zaituta agurtu gaur. Bai, bale, ba. Eta zuk menua dakartzu? Bai. Bueno, eta, a ver, puntatu guzu, orduan. Hona hemen gaurko jantokian izango dugun menua. Lehenengo makarroiak tomate saltzarekin egongo dira. Bigarren platerarako legatzalabean baratzuri eta perretxiko arekin eta tomate ensalada egongo dira. Azkenik postrerako fruta. Hona egin! Koxua, ez? Makarroiak, ondo? Bai. Gustatzen altzaizkizu zuek makarroiak tomatiarekin. Bai, ez da. Eta... jarraian, txisteak eta asmakizunak datoz. Gurekin gerturatu zaizkigu, da berzeintzuk dauzkago hemen, Nerea, Enaitz eta Joel. Ezta? Zuek hiru zeate, txisteak eta asmakizunen tarte hau egingo dezutenak, bai? Bai. Bai. Tarte hau zer da? Divertigarria, ez da? Barre batzuk botatzeko tartea, buruari pixkat emateko tartea asmakizunekin, ez da? Bai. Adi egon zaitezte, oraintxe hasi baitko dugu tartetxo hau. Ondoren buruari emateko eta barre batzuk egiteko ordua da. Txisten eta asmakizunen txanda. Hona hemen lehenengo txistea. Amak esan zion bere umeari. Zure lehenguzoak etorriko dira gaur zurekin jolastera. Badakit ama, horregatik jostailu guztiak ezkutatu ditut. Hona hemen bigarren txistea. Aita handia naizenean amonarekin ezkonduko naiz. Utzi txorakeriak esaten. Seme, nola ezkonduko zara bada nire amarekin? Ez alzinen bazu ezkondu nire amarekin? Asmatzen dituzu. Ea. Lehenengo, asmakizuna minutu batean, bat momentu baten, 2 eta 100 urtetan 0. Zer da? Oso, eskerrik asko, urrengoa. Bigarren asmakizuna. Hankak ditut, baina ezin naiz mugitu. Janaria ere badut. Baina ezin dut jan, nore dozer naiz? Oso ondo. A ber, errepikatu egin behar dugu zeren uste dut ez dugula oso ondo entzun. Hartu mikrofonoa, holaxe, venga, bai oso. Bigarren
asmakizuna, hankak ditut, baina ezin naiz mugitu. Janaria ere badut, baina ezin dut jan. Nore edo zer naiz? Oso ondo. Eta orain, 3. Aurrera. 3. asmakizuna, ezagutzen duzue animali bat hankak buruan dituela ibiltzen dela? Ara, asmakizun politak. Baina gaur, txisteak oso politak izan ditugu, asmakizun nahiko, niri batzuk zailak iruditu zaizkit, orduan zer iruditzen zaizue. Berriro irakurtzen baldin baditugu asmakizunak, eta eskatzen dugu geletan pentsatzeko ondo zein den asmakizuna. Guk 10 segunduko tartea emango diegu asmakizun bakoitza irakurri eta gero, eta erantzuna emango dugu. Zer iruditzen zaizue? Ondo. Orduan horrela egingo dugu. Venga. Lehenengo asmakizuna zeinek irakurtzen du? Joel, zuk irakurtzen duzu lehenengo asmakizuna? Bale, eta prest zaude ere irakurtzeko? Venga, aurrera. Orain asmakizuna txanda asmatzen dituzun. Lehenengo asmakizuna minutu baten, momentu. Baten 2 eta 100, urtetan 0. Zer da? A ber, ni errepasatu nahi ez, zeren eri zaila iruditzen zait. Minutu batean, 1. Momentu batean, 2. Eta 100 urtetan, 0. Utziko diegu pentsatzen aber pixka bat, eta zuek baldakizut erantzuna. Bai. Joel, zuk badakizu erantzuna? Bueno, ba, a ber, kontatuko diguzu zer da? Kontatu. Neme. M letra! Ara, claro, minutu batean 1. Momentu batean 2. Eta 1 urtetan 0. Egia da. Ba, ni hori enuen asmatuta, Oso ona. 2. asmakizuna, Nereak izango digu. Nerea, irakurri 2. 2. asmakizuna, hankak ditut, baina ezin naiz mugitu. Janaria ere badut, baina ezin dut jan. Nore edo zer naiz? A ber, utziko diegu hor pixka bat pentsatzen. Zuek besteok baldakizute? Bai. Bueno, baina erantzuna Nereak esango digu. Zer da Nerea? Maia. Hankak ditu eta janaria garnian jartzen dugu. Oso ondo. Eta azkenekorako enaitz. Aurrera. 3. asmakizuna, ezagutzen duzu animali bat hankak buruan dituela ibiltzen dela? Ara. Zein izan daiteke? Nolakoa da animali hori? Txikia edo handia? Pistak emango ditugu. Txikia. Oso txikia da? Bai. Eta izena ze letrarekin hasten dan baldakigo? Ez? Baina zein dan badakizute ez da? Bai. Bera, zein da? Piojoa zorria. Bai, oso ondo. Eta orain musika pixka bat eskatuko diogu Juneri, zeren askoitza egin dugu. Berandutu zaigu gureak egin du zordua.
saldu genizun potxok gauri. Beno, eta aurrera jarraituko dugu. Oraingoan asteko berriak. Eta horretarako, hemen ditugu Alex eta Hugo. Ea ze berri ekarri dizkiguten. Aurrera! Pasaden larun batean, maiatzak 3an maite zaitut herri festa erraldoia ospatu zen Beken. 14.000 bihotz udurgorri batu ziren Pirritx, Porrotz eta Marimototzei urtaguetan guztietan egin duten lan eta ekarpena eskertzeko eta maitasuna agertzeko. Bestalde joan den igandean jende asko joan zen Azkorteko erromeriara. Eguraldi txarra iragarrita bazen ere. Lainoak ez zuten euririk bota. Horri esker antolatutako zeuden ekintzak ezberdinak burutzeko aukera izan zuten. Osondo? Festa eta jaialdiak eta dana daukagu, Eta badakizute eskolan ere, atzo? Ez. Asteazkenean edo asteartean zegunetan, asteazkenean zeuk izenuten zuek arratzaldean? Txaranga. Musika eta egon ginen zer? Jolasten, txarangarekin bueltatxo bat ematen eskolatik, ezta? Eta ondo pasaltzen duten zuek txarangan? Bai. Eta beste festa bat datorrena edo beste ekitaldi bat datorrena hemendik gutxira zein da, badakizute zuek? Euskaraldia? Eta bizi poza. Dana, hemen denbora guztian gaude jaialdiak eta gauzak ospatzen, Ondo ez da? Bai. Eta gero aste bukaeran ere pila bat izaten ditugu. Bai. Zeren, orain zeinen txandala? Nerearena. Eta musika entzun da gero, astebururako ere, ze proposamen dauzkagun kontatuko dizkigu. Osan da. Aurrera, zeinen txandala agendaren berri emateko? Guazen ba. Gaur 10:00 ordu batetara eta arratsaldeko 6:00 8:00 Euskaraldian zehar ahobizi edo belarri prest gisa identifikatzeko txapak banatuko dituzte Okendo plazan. Gaur arratsaldeko 8:00 Memoria de un Caracol filma ikusi ahal izango da. Manuel Lekuona kulturetxean sarrerak 6 euro balio ditu. Bihar goizekoa 11:00 ordu betera 0 eta 3 urte bitarteko haurrentzako ipuin kontaketa saioa egongo da. Udaliburutegiarekin. Bestalde, larun batean, bertan dazkaria eta mus txapelketa egongo dira Extremadura etxean.
non dago Hugo? Zein da Hugo? Eta non dago esan behar duguna? Ea ba, hemen, aurrera jarraitu. Igandean Manuelekon kulturetxean bi filma ikusi izango dira. Lehenengo arratsaldeko 5:00 haurrentzako filma izango da. Una noche en Zoopolis. Sarrerak 4 euro balio dute. Eta bigarrengoa arratsaldeko 7:30 helduntzako filma izango da. La niña de la cabra. Filma sarrerak 6 euro balio dute. Ondo, zenbat gauza dauzkagun ere astebukaera honetan egiteko eta beraietaz goxatzeko. Musika pixka bat jarriko dugu? Bai, venga, aurrera. Ez gara izan ginena, baina hori du bidea. Gizartearen legea, ez da zertan gurea, badakit maitea, ez digu egin mesedea. Lehen egon esan dugu jaialdiak eta festak eta egiten ditugula, baina lana ere egiten dugu eskolan, ez da? Eta asko. Eta asko hori da. Eta orain, lan horiekin zerikusia daukan atala dator. Zeren gelan lantzen azeaten proiektuari buruz hitz egingo diguzue, bai? Bai. Zeinek hitz egin behar digu horretaz? Enaitzek eta Alesek, ez da? Bai. Ea ze kontatzen diguzuen, ze gauza politak egiten aizeaten eskolan. Aurrera. 4. mailan ingurune ikasgaia landarean ari gera lantzen. Landarean atal desberdinak ikasi ditugu. Besteak beste sustraiak, zurtoina edo enborra eta hostoak zuhaitz batzuen izenak ere ikasi ditugu. Arkaiza, makala, somarra, aritza eta beste batzuk gehiago. Beno, izenak, parteak, eta ze gehiago, Ales? Zer daukazuzuk kontatzeko? Horrez gain fotosintesia zer den ere ikasi dugu. Fotosintesia landare baten zikloa da bizirik egoteko eta horrela izaten da. Lehenengo ura eta gatz mineralak hartzen dituzte sustraietik. Gero hostoetatik eguzkiarekin argia eta karbonodioksidoa hartzen dute. Landareek egunean zehar karbonodioksidoa hartu eta oxigenoa botatzen duten, horregatik landarearik gabe ezin genuen bizi. Gauetan berriz oxigenoa hartu eta karbonodioksidoa botatzen dute. Ara, interesgarria benetan. Itxon pixka bat nerea zeren honi buruz hitz egin behar dago pixka bat, Zuek bazenekiten landareak horren garrantzitsuak zirela? Bai. Eta fotosintesia hitza hori baltzen ekiten? Ez. Eta niri pixkat zaila iruditu, zaite, fotosintesia. Bai. Baina ze beharrezkoa da, Bai? Bai. Arrazoia. Eta jarraian ez dakit musika edo nereak jarraituko duen. Junek esaten du musika pixka bat. Ea. Idatzin nuen beste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin. Ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa, ni
Eta gelan, landareak eta fotosintesia eta gaur guzti horiek ikasi eta gero, nun baitera juntzeate, ez da? Bai. Aber, Nerea, konta iguzu zer egin dezuten. Landaren gaiari lotuta laugarren mailako ikasleok aste honetan intera egin dugu haian dagoen pago eta natura parkea. Lehenengo pago eta mendiaren mapa erakutsi ziguten. Gero garia eta artoa eta bereziak erakutsi zizkiguten. Horrekin ogia nola egin ikasi genuen. Eta ondoren ogia egin genuen bakoitzak nahi zuen formarekin. Ogia egin eta gero amaiketakoa jan genuen eta egotak ikustera joan ginen. Garia eta artoa nola txikitzen zuten ikustea. Azkenik bazkaldu eta eskolara itzuli ginen. Oso ondo. Zemuz pasa zenuten irteran? Ondo. Egin zenutena kontatu duguzue, baina ondo pasa dezuten edo ez? Bai. Eta errota ikusi zenuten martxan? Bai. Eta nolakoa zan? Handia. Eta zarata egiten zuen? Bai, eta asko. Bai, ez da. Bai, ni egonda nagon eta kriston zarata egiten du. Baina ze garrantzitsua ere bai hori. Bai. Eta jarraian, beste geletatik iritsi zaigun grabaketa entzungo dugu. Aste honetan bakarra iritsi bat baitzaigu. Hain zuzen ere, LHBCkoek bidali digute. Ea, zer bidali diguten. Aurrera. Bertsoak, politak, zuek asmatutak altzen eukaten. Gu, hemen irratian,
nik uste asmatu dugula, ez? Pixka bat. Bai. Egon gara adi entzuten eta pisonteak, suak, kobasuloak eta horren inguruan iruditu zaigu ondo zegoela, ez? Eta hori gaia ere hori izan zitekela. Bai. Bueno, Joel, mundago Joel, hemen, eta jarraian zer dator? Pertsonai izkutua, hartu paperak, itxain, a ber. Itxen pixkat, Joel, itxen pixkat. Hora hemen, gure pertsona izkutua pista. Altua da, ilek izkurra. Altua da, bi. Ilek izkurra du, 3. Pertsona alaia da, 4. Instrumentu jotzen du. 5. Bere izena N-rekin bukatzen du. Osondo, berriro errepikatuko ditugu, baino polikiago. Bai, Vale. Nik abixatuko ditu. Bat. 2. Eta 3, venga, lehenengoa. Aurrera, lehenengoa. Bat, altua da. Altua da. Bigarrena. Ilek izkurra du. 3. Pertsona alaia da. Osondo. 4. Instrumento asko jotzen ditu. Primeran. Eta azkenekoa. Bere izena N-rekin bukatzen da. Beno, orduan, badakizute gure pistak bukatu direla. Eta orain, aurreko irratsaioan egin genuen pertsona izkutuaren erantzuna norbaitek baldaki. Baldakizute zein zan erantzuna? Ez, ni bai, badakit. Eta da, eskolako irakasle bat. Bai, irakasle bat, mutila. Orain dela gutxi etorri dena eskolara. Badakizute zein den, pista asko eman dizkizuet, ja. Ile luzea dauka. Zein da? Mikel. LH5C-ko tutorea. Orain begiratuko dugu ea norbaitek asmatu. Sartu eskua, mesedez. Atera papertxoa. Begiratuko dugu. Ze jartzen du, erantzun zuzena da? Mikel jartzen aldu. Bai, eta zeinek asmatu du? Bigarren zekoa Lorea. Bigarren zeko Loreak asmatu du. Beno, eta gogoratu irratigelaren atarian kutxa berdea dugula eta atxeden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu eta animatu zaitezte. Ea hurrengoan erantzun gehiago dauzkagun. Hau gaurkoan gutxi zain bait ditugu. Aurrera. Betetzean zoriona, da urte askotarako zoriona, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zoriona, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urte. Beno, bukaerara iristen nahi gea. Eta azkeneko atala zein izaten da, normalean. Urte betetzeak. Zeinek esango dizkigu? Nik? Zuk? Eta zu zeintzean? Joel. Joelek eta zeinek gehiago? Enaitzek. Aurrera ba, hasi. Jarraian aste honetan urtebetetzeak esango ditugu. Lehenengo Maia. 6an Naiaren urtebetzeak izan zen.
Bigarren mailan 10ean Elene Gomezen urtebetetzea izango da. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Eta 4. mailan Alexia eta Aroaren urtebetzeak izango da. Zorionak, zure urte betetzean zorionak. 5. mailan 7an Keiraren urtebetetzea izan zen. Zean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak guztioi ondo pasa. Aizue, baino gaur, zeinen urteak dira, norbaitek baldak izan. Oianarenak. Ze Oiana? Beko. Laureko irakaslearena? Bai. Abestuko aldiogu. Bai. Suabe, zeren oso altu entzuten da, abestuko aldiogu. Bai. Tenen, venga bat, bitai. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Oiana, zorionak beti. Zorionak, Oiana! Ondo pasa zure eguna. Beno. Eta dagoeneko nire uste dut bukatu egin degula. Musika pixka bat. Mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia, daitzezitz, etorkizun. Beno. Eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten? Bai, asko. Bai, eta gainera nola egon gea hemen lasai hitz egin dugu pila bat gaur, Bai. Oso ondo, bai. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti-guztioi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10 aldera, eta 105.5 sintonian gaudela. Bertan egoteaz gai, YouTubeko Esasu Irratiko kanalean ere zuzenean bagaude. Eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izan ez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoeta_marrazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza eta gora euskara. Agur! Euskaraldiari ekin